Kurrikulum berriak aginduta, ebaluazioan aldaketa nabariak eman ditugu ikastetxean. Ondorioz, ebaluazio buletina ere aldatu egin da. Hirubideko ebaluazio buletin berria aurkeztea eta azaltzea da bideo honen helburua. Ebaluazioaren bidez, ikaslearen bilakaera edo eboluzioa nolakoa izaten ari den analizatzen da. Ikaslearen garapenean, hobekuntza eremuak eta eskuartzeak zehaztu ahal izateko. Izan ere, ebaluazioa globala, jarraia eta hezigarria izan behar da. Hiruhilekoaren bukaeran, zuen seme-alaben bilakaeraren berri emateko buletina helarazten dizuegu, informazio zabalarekin. Buletinaren goiko aldean, ikaslearen datuak ageri dira, eta ostean, bere ikasmailako jakintzagai guztiak. Dagoeneko, ikasleek ez dute kalifikazio numerikorik izango jakintzagaietan. Buletin berri honetan, jakintzagai bakoitzeko konpetentzia espezifikoen eboluzioa ageriko da grafikoki. Konpetentzia espezifikoak eskuratzea ezinbestekotzat jotzen da ikasleen garapen pertsonalerako, bere bizitzako egoerak eta arazoak konpontzeko, hobetzeko aukera berriak sortzeko, haien sozializazioa garatzeko, prestakuntza ibilbidearen jarraipena lortzeko eta gizartearen, ingurune naturalaren eta planetaren zaintzan aktiboki parte hartzeko. Funtsean, konpetentzia espezifikoen garapenak 21. mendeko erronkei aurre egiteko prestatzen ditu ikasleak. Konpetentzia espezifikoen bilakaera lauko eskalan adierazi da. Hasierakoa, egokia, aurreratua eta bikaina. Hutsik ageri diren konpetentzia espezifikoak ez dira hiruhileko honetan ebaluatu. Era berean, ikaslea matrikulatuta ez dagoen jakintzagaietako grafikoak ere zuriz agertuko dira. Jakintzagai bakoitzak eboluzio orokorra adierazten duen ohar kualitatibo bat dauka. Eremuka lanean aritu diren taldeen kasuan, eremuko oharra ere egongo da.